ongi etorri Bilboko Gazte Estimegunera, hemen Laperreran. Zer handitzen zari, Ni Arantzazu naiz. Eta ni Aitziber naiz. Eta nondik zaztozi, Bilboko Hezkuntza Fakultatetik. Eta ze proiektu gaz? Printzipioz ekarri dugun proiektua App Asoka du izena, baina kasu honetan oso proiektua berezia da, ze urtero egiten dugun proiektua gure fakultatean, baina proiektu honetan parte hartzaileak oso garrantzitsuak izaten dira gurentzako, ze Fundación Sindrome de Downeko kidekin egin dugu proiektua. Eta gaur zein zue? Proiektu orkestu... Bai, etorri dira proiektua orkestera, bideo bat erakutsi dute nola App Asoka burutu zen eta nola lan egin zuten, eta hori. Bai, egin duguna izan da, neurri batean azaltzea proiektuaren oinarriak zeintzuk diren, proiektuaren parte hartzaileak izaten dira Bilboko Ingeniaritza Eskolako ikasleak, Bilboko Hezkuntza Fakultateko ikasleak eta Fundación Sindrome de Downeko ikasleak. Eta oso proiektu bitzia eta oso baliogarria iruditzen zaigu, ze lan egitea 3 kolektiboekin batera lan asko suposatzen du, baina oso aberasgarria. Hortik sortu dira aplikazioak. Aplikazioak erabiltzeko gure kasuan hezkuntzari begira diseinatuta daude. Eta inteligentzia artifiziala erabiliz dozue? Ez genuen ia erabili. Teknologia... Gehien bat, iaren erabilpena ez genuen egin genuena izan zen, diseinatu genituen hainbat aplikazioak eta horretarako behar dugu ingenierio baten burua, bai? Barruko diseinua egiteko, eta aplikazioaren diseinua, bai, pedagogikoa edo didaktikoa gurea izan zen. Sortutako aplikazioak diseinatuta zeuden bereziki, zuzenduta zeuden demagun, zailtasunak dauzkazu hitz egiteko, bai? Demagun, ahoskatzeko, bai? Orduan, aplikazio bat horretarako zen, hau da, hizkuntzarekin edo zailtasunak dituzunean, nola erraztu dezakezu hori. Beraz, gure arloari begira, hezkuntzari begira oso tresnak lagungarriak izan daitezke. Eskerrik asko etortzi gaitzik eta ondo izan. Berdin, eskerrik asko. Agur.